Ideia hau sortu zen 2018an, Arantzadi Fundazioan nire berraitonaren ezurrak itzuli zizkigutelako. Eta bertan kontatu ziguten pixka bat zer gertatu zen, familiari 1996ean kontatu zitzaion istorio ofizialaz pixkat urruntzen zen kontakizuna edo jakin gendun, ez? Beste realitate bat. Guk berraitona gerran hiltzela beti jakin izan dugu, ez da familian gehiegi hitz egin pertsonai honi buruz, baina bai Tolosan familia utzi eta gerra hasi baino lehen bere jaioterrira Burgosera joan zen, eta handik hilabete batzutara gerra hasita jakina zitzaion familiari bertsio ofizialak esaten zuenez frontean hil omen zuten, eta hori etzen izan gertatu zena. Eta Arantzadin 2018an beste errealitate bat ezagutu genuen, eta horri tiraka pixka bat sortu zen beharra, historia kontatzekoa. Eta jakiteko zer gertatu zitzaion benetan berraitonari, eta zergatik amaituzun bezala baso batean fusilatuta beste 4 gizonekin. Hor bidean, road moviean ikusten horregatik dela tresna oso erabilgarria gai sakonetan murgiltzeko, ez? Eta, bai da gai bat aitarekin hitz egin nahi detena, ez? Gai hori, aitak 79 urte egin ditu, eta gai hori uste garrantzitsua dela hitz egitea, eta aparte heriotza, berraitonaren heriotza, ez? Nolako izan zen, badauzkagu datuak, eta pixka bat empatia hori edo, ez? Ez dakit lortzeko bide hortan, ez? Nola berak ze sentituko ote zuen, ez? Oso egoera gogorrean, ez? Oso testuinguru gogorrean fusilatu zituzten hainbat eta hainbat gizon bezala, ez? Baina pixka bat horri errepasoa egin nahiko nioke. Nik uste sorpresa dexente egongo diela dokumental honetan. Gauzak ondo atatzen baldin badia bintzat, road movie bidaia oso berezia izango da, eta leku oso berezietan geratuko gea. Animazioak ingo da, txuri beltzean izango da animazioa, oso sinplea, baina balioko du pixka bat testuingurua emateko eta jakiteko berraitonaren azkeneko hilabetetan, ez, bere bizitzako azkeneko 6 hilabetetan zer gertatu zen, eta hori testuinguru pixka bat emateko, eta baita transizio moduan edo funtzionatuko du. Espero dut jendea horrekin geratzea, ez, bidai horrekin, eta baita balio izatea filma ikusten duen pertsona bakoitzak bere bidaia irudikatzea, ez? Bai gurasoekin eta baita familiarekin eta komunikazioan, entzako oso garrantzitsua izango da film honetan, komunikazioak daukan garrantzia, ez? Nola familia askotan, Euskal Herriko ia familia guztietan esango nuke, nola isildu diren hainbeste istorio, ez? Eta ze eragin handia latza izan duen belaunaldi, eta badirela gauza batzuk ezingo ditugunak inoiz jakin. Nik badakit guk prozesua bukatzen dagunean jakingo ditugula gauza gehiago, baina egia euneko eunean ez dut uste jakingo dugunik inoiz, ez? Justu horregatik, ez? Isildu direlako hainbat gauza hainbeste urtetan zehar. Berkami kanpaina bat hasi
orain dela aste pare bat nik 2 aste ez dira izan, baina 10 bat egun. Eta, animatu nahiko nuke jendeak parte hartzea, filmaren garapenaren bukaera finantzatzeko sortu dugun kanpaina honetan. Eta Berkamin, Berkami/Iraiak, eta hortxe dago gure proiektua, eta proiektuari buruz informazio pila bat eta argazkiak hortxe dauzkazue. Diru hori behar dugu, lehen urten eskatu genuen Eusko Jaurlaritzako garapenerako diru laguntza eta etziguten eman, justu gelditu ginen ordezkariak, orduan, etziguten diru hori ezin izan genuen laguntza hori jaso, baina garapenak aurrera jarraitu behar du, urte honen bukaeran ja errodoian sartuko gehalako, eta orduan Berkami bidez, diru bilketa kanpaina honen bidez 12.000 euro jaso nahi ditugu. Garapen fase hori amaitzeko, hor animazioaren lehenengo frogaketa egin ahal izateko, eta batez ere, aurkitu ditugun dokumentuak 1996ko denuntzia eta beste hainbat dokumentu deszifratzeko teknikari bat kontratatu behar dugulako, dokumentu horietan bai egongo da uste dugu giltza, gure buruari galdetzen diogun galdera garrantzitsuetako bat erantzuteko, zergatik hil zuten. Irailean gertatzen dialako gauza asko, bera hil zuten irailean, irailak 27an, irailak 29an jaio zen, bera, irailean baita uste eta 13a, irailak 13an exhumazioa gertatu zen, eta irailean goaz, eta irailean ere espero dut estrenatzea. Orduan, irailak dauka simbolismo bat edo badauka esan nahi berezi bat bai. Baita hitz joko bat dago hor, jendea ez da konturatzen, baina iraiak, erailak etik dator baita, eta hitz joko hori egin nahi nun. Zalantzari gabe, bai. Justo aurreko lan hau da nire bigarren filma zuzendari bezala, eta aurreko filmak ez zeukan zer ikusirik nirekin, eta hau da guztiz kontrakoa, bai. Eta, eutsi diot, eta bai sentitzen dut horrelako premia bat, ez horrelako urgentzi bat, denboraldetik baita, hau nahiko arin egiteko. My Way Out tardatu nun ia 10 urte egiten. Patxada handiakin egin gendun lan bat izan zen, eta denbora librea geneukanen, eta hola ibili ginen, eta hau ia bai honi presa sartu nahi diot, eta horre badago beste pertsonai bat, Salomon Ortega deitzen dana, bera Burgoseko gizon bat da, bere osabaren ezurren bila ibili da bizitza guztia. Eta berari esker izan zen guk, guk ez, baina Arantzadik Bearrituenaren ezurrak aurkitu zitula. Eta pixkat hori izango da, aria, lotzen duna gure historio pertsonala, familiarra, eta Espainiar estatuan oraindik exhumatu gabe daude 14.000 familien kasua, 14.000 pertsona oraindik exhumatu gabe daude, eta hori izango da, aria, batzen gaituen aria. Nik uste sorpresarik etzela egon, ni zinegilea naiz, orduan, nik uste pozik daudela, ez dakit zer espero duten, pentsatzen dut bakoitzak eukiko dula bere pelikula buruan, baina bai ilusionatuta, eta nik bidean ere, urte hauetan, jo naiz
dokumentazio irakurtzen, aurkitu dugun dokumentazio irakurtzen, eta jende askokin hitz egiten, familiako jendearekin ere hitz egiten, bakoitzak ea zer dakin, eta bueno, gauza oso kuriosoak aurkitu ditut, eta dokumentalean gehiago jakiteko aukera izango dugula pentsatzen dut. Bueno, baita zer gauzatara apuntatzea, eta bai, uste ilusionatuta daola. Aitak ez zeukan bere aitonaren oroitzapen oso, bueno, etzun inoiz ezagutu, berez pertsonalki Miguel hil zuten 36an eta nire aita 46an jaio zen, orduan, bueno, etzun ezagutu, baina bai, bueno, familian bai daude bi eritzi edo bi hipotesi, ez? Zergatik juntzen Miguel Burgosera bueltan, eta, bueno, nire aitak ez dauka oso, ez du izan inoiz oso irudi ona bere aitonarena, eta nik uste prozesu guzti hau lagungarri egiten ari zaiola, pixka bat pertsonaia hori hobeto ulertzeko eta agian pixka bat empatizatzeko. Ez dakit jendeak ze irudi daukanez, errodai batena, baina errodaiak oso gogorrak dira. Oso ordu luzeak dira, egun osoa gora eta bera, oso prozesu geldoak dira, ez? Gauzak errepikatu behar dira, gelditu, berriz hasi, prozesuak dira neko gogorrak, orduan horren aprobetxatu behar dut aita hain ondo dagoela, eta ni ere hain ondo nagoela elkarrekin bidaia egiteko.